Kaixo, gaurkoan muntai baten azalpenarekin gatoz. Muntai hau bigarren aldiz egingo duzuenez, seguraski erraz egingo duzue. Kasu honetan Arduino plakara konektatu beharko duzue GY78 sentsorea, eta honek presio atmosferikoa neurtzeko balioko du. Sentsore honek presioa 300 hektopaskaletik 1100 bitarteko tartean emango digu. Gainera, oso sentsore txikia da eta 4 pin ditu. Pin hauek konektatzeko koloretako kableak erabiliko ditugu. Gure gomendioa da, proiektu guztietan erabili duzuen antolaketa bera erabiltzea, horrela muntaia errazagoa egingo zaizue. Guk kable morea VIN pinetik Arduino plakaren 5 volteko elikadurarekin konektatuko dugu. Urdina aldiz, aurreko proiektuan bezala, sentsorearen GND-tik plakaren GND-era bidaliko dugu. Hau da, lur hartunera. Kable berdeari dagokionean, sentsorearen SCL-tik plakaren A5-era konektatuko dugu. Ordelari seinalearen lana egin dezan. Azkenik kable horia sentsorearen SDA-tik plakaren A4-era bidaliko dugu datuak trukatu ditzan. Tira, hori izan da dena, espero dugu lagungarria izatea bideo hau, eta bestela gogoratu webgunean kontsultatzeko informazio gehiago duzuela.